Nik Aztegin jarraitzet ikasten, bigarren batxilergoa egiten nago, zientzietako batxilergoa, eta azken ikasturtea izango da Aztegin emango etena. Gertuko etorkizun bati begira, osasunari lotutako karrera bat ikasi nahiko nuke. Nik uste Aztegik asko lagundu ditela nire buruarekiko dauketen konfiantza hori handitzen. Zen, esango nuke orain arte izan dituten irakasle gehienek behintzat gela toki seguru bat bilakatzea lortu dutela, eta hori ikastola baten ezaugarri oso garrantzitsua iruditzen zait. Azkenen ikasle batek ikastola toki seguru bat bezala ikusteak asko laguntzen dolako berak gelan dan bezalakoa erakusten eta bere izaera erakusteko beldurrik ez izaten. Eta hori azkenen ikasle baten konfiantza puntxo hori handitzen laguntzen du.